San Juanak Tolosako Pebiotetxeak 308 berriarekin eskaintzen dizkizu. Tolosako San Esteban auzoan, Tolosa Motor. Margo lehiaketa egin zenuten aurreko astean, zenbat jende parte hartu zuen, horreko parte hartze izan zen? Aurten gutxi, lehengo urtean baino gutxego. Segatikan aldatu dugu formatua, lehen zan konkurso exposición Tolosako artistak, Tolosaldeako. Eta aurten indeu konkurso lehiaketa pinturen direkto. Da goizian kuadroak zehatzen dugu, sello egiten du txipartako selloekin eta dena, eta geho, ordu bitan, entregatzen dute be artistak kuadroa, ja, dena. Eta orduan dia, konkurso rapido, ez dakite, azkarra, lehiaketa azkarra, ez da? Lehiaketa azkarra. Nondik etorri dira parte hartzailea? Gehiena Tolosakoa, bat kanpokoa, baina gehiena Tolosakoa. Eta esan dizute sortzea bakarrik etorri dira. Aurten ongea hau antolatzeko 2 aste, 3 aste bakarrik. Eta, claro, demo gutxia. Nire uste dut, hurrengo urtean lehenago hasiko gea antolatzea eta jende gehiago, etortzen gea. Nolako maila ikusi duzu lanen artean? Bueno, bastante ona, hemen kuadroak die, 2-3, bastante ona. Eta gero ja, jesten da maila, baina 3 bastante ondo. Aspalditik datorren lehiaketa da, nez eta aldatu. Nolatan hasi zinaten, nolako bilakaera izan du, nola aldatu da? Ni uste dut, aldatzea etorri da, zeratikan jendia beti esaten du, kalitatea gehiago, ez dakit, onago etortzea. Baina lehengo urtean, kuradua, epaimaila, esan zuen kalitatea, gutxi. Hobetu, enbiar da, hobetu kalitatea. Zeratean, aurten zarrez, ez dakit. Erakusketa irekiko da gaur topiken eta hurrengo egunetan ikusgai egongo da. Noiz ikusteko aukera izango da? Gaurtikan, atzaldeko 7 gaurtikan, eta aste artean, 24 arte, topiken ordutegien, goizian eta atzaldean. Txinparta elkarteak antolatuta erakusketa ikusten dugu, lehiaketan parte hartu duten obren artean, nolako maila ikusi duzu? Dago denetatik omen botika, baino badia gauz pare bat politak, eta kalidadekoak iruditzen zaizkit. Lehiaketa azkarra izan zen egun batean egin zituzten lanak, hori jakin da antzematea da azkartasun hori? Baina azkartasunak freskura emate jo, obrai, orduan nire ustez gauza ederra daude, gauz batzuk oso ederra daude bai. Horrelako lehiaketak bilakaera izan du orain azkarra izatera pasada, lehiaketa entzat hobe alda, lehiaketa azkarra izatea? Bai, ze bestela nire ustez azkenen jendeak kopiatu iteitu besten obrak eta hemen pixkat originaltasuna edo bilatzen da ere bai. Orduan momentuan bapateko lana izatea gustatzen zait, bai. Eta formatu hau lehengo erakusketa zan bakarrik, premio bat ematen zan, baina orain kalean egindako nire ustez berandu igual abisatu da. Eta jende gutxi apuntatu da, baina honek ospe hartuko du, ze Tolosak kulturalki ekartzen du jendia. Eta ideia oso nahi dut. Eta saria ere ona da, jendea enteratu ezkeoz beteko zaigu herria pintorez. Espero. Gerozta jende gehiago pintatzea aldo, itxura gerozta handiago aldago? Pues igual ez, eta igual hemen norbaitekin sartuko naiz, baina nire ustez eskolak errupixka bat badaukate honetan. Ez da gehiegi eta ondo lantzen guztia, kreatibidadea, sormena, imaginazioa guztioi nire ustez eskolatan askoz gehiago egin beharko litzatekela.
San Juanak Tolosako pebiotetxeak 308 berriarekin eskaintzen dizkizu. Tolosako San Esteban auzoan, Tolosa Motor.